Ni Gema naiz, Blas de Lezo ikastetxeko irakaslea. Eta ni Amaia Albizu, baita ere irakaslea hemen urpekaritzako zikloan eta zuzendaritza taldeko idazkaria. Blas de Lezo Pasaia San Pedroko ikastetxe bada, lanbide heziketakoa, eta itsas arrantzako zikloak eskaintze ditugu. Gure ikastetxearentzat euskaraldia oso aukera garrantzitsua da, A eredua daukagu bertan, eta ja orain urte batzu hasi ginen euskara sustatu nahian, aurreko euskaraldian ere parte hartu genuen, arrakastatsua izan zen. Erronka desentekoa izaten da 15 egunetan, jendea bultzatu euskaraz hitz egitea, berez beste ohitura batzu ditugulako, baina gero harreman oso polita sortzen da ikasleen da irakasleen artean, ze kafea hartzen dugu euskaraz eta beste ekintza batzuk bultzatze ditugu euskararen erabilera bultzatzeko. Guk esan nahi dugu oso pozik gaudela, ikastetxe bezala, aktiboki parte hartzeko, ez da? Entitate guzti animatzen diegu parte hartzeko, pena merezi dula eta danon euskararen alde lan horretan jarraitu behar degula eta gogo egin behar degula. Eta pena merezi dula parte hartzeak euskaraldian. Eta sorpresa handiak ematen ditugula. Baita ere.